Eskerrik asko denoi etortzeatik, festetako lehenengo txampa bukatzen nahi geha, biharko jai egunan aurretik, eta eguna bukatzeko bertso saio eder bat antolatzea prestatzea bururatu zaigu. Gaur, gurekin izan dongo ditugun protagonistak, zuen eskubitik hasita, Inigo Mantzizio Ormantxi, Eneko Lazkoz, Andoni Egaña eta Alaia Martin izango dira, eta hasteko agur bana eskatuko dio. Kaixo entzule, bailen kaixoa bihurtu da garrasia, plazan jendea, fantasikea hemen dena, fantasia. Santiagotan festa giroa omen duzue hasia, baguk loratu egin nahi dugu, ere induzuen hasia. Sardinek duten zilar distira eta piperren grazia. Kaixo zubieta hitza eman gendun, ta gero hitzari eutsi. Ordu terdian, zuen aurrean, jardun behar jota hausi. Izango dira hainbat petardo, ta tarteka hainbat suzi. Lehen lerrotan oraindik ere eguzkia da nagusi. Hainbeste eskubixera gizan aspaldinen urikusi, aspaldinen urikusi. Zuek eskuak bixera gisa, eta eguzkiak kalte, eta gu berriz hemen kantari aulkitxo eta estalpe. Santiagotan hasitakoa, Sani nazio bitarte, ore handi bat da izatea, festa luze honen parte. Santilloko saiora etorri esan da, aprobetxatuz lehen zuziri estanda. Atzo Santillo juergan ibili nintzan da, aje pixkat dakarkit gertutik biztan da, bertako sentitzea garesti izan da, bertako sentitzea garesti izan da. Nintzeko egoera.